argi eta garbi euskara desagertzea bilatzen dute. Izan ere, beraiek proposatu dituzten ereduetan nahastu dituzte hiru hizkuntza eta eredu horietan galtzaile aterako dena euskara da. Beraz, gure ustez, onartezina da udalak gaur egun nolako proposamena egitea eta onartezina da guk minimotako proposamen bat aurkeztu ondoren, ba hau entzun behar izatea. Euskara ikasi nahi dugunok, nahi dugu gure umeek bizitzako esparro guztietan euskaraz bizi ahal izatea eta horretarako irakaskuntzak kristoneko garrantzia du. Burgiltze ereduak hori bermatuko du, hain zuzen ere, ba, eskolan ematen diren egoera guztietan euskaraz egin dutelako. Eta gainera, murgiltze eredu horietan ez dugu ahaztu behar bertzizkuntza batzuk ikasi ere ikasten dituztela. Baina murgiltze eredu horrek hizkuntza, erabiliko duen hizkuntza euskara da eta gero horrek isla du ikasleen hizkuntzan eta hizkuntzatan. Aurre eskolak! Proposamenaren xede nagusia izan da Iruñeko mapa lau zatitan egitea, bi ardatz hartu ditugu eta aztertu genuen lau eremu horietan zeintzuk ziren eskolak eta zein eredu zegoen. Eta ikusi genuen aukera zegoela esparru horietan guztietan gutxieneko bat egiteko orain, ataskatzeko edo korapio honetatik ateratzeko eta bazen D eredua edo murgiltze eredua duen eskola bana jartzea esparru horietan. Eta hori da guk egin dugun proposamena, orain aurten atera dadin horrela eta jarraitzen hitz egiteko. Iruditzen baizaigu konponbide bat bilatu behar dela eta guztion artean lortzen aldugu. Auzo guztietan D eredua, auzo guztietan Nafarroko gobernuak badu giltza eta bere esku dago. Bere esku dago bi arrazoirengatik. Batetik, Iruñeko udalak Nafarroko gobernuari aurkeztu behar diolako berak egin duen proposamen hori eta proposamen horri baiezkoa Nafarroko gobernuak eman behar dio. Batetik hori eta ausardiaz jokatuz gero egiten alko luke Jimenok guk egindago proposamena eskatu mailari ezartzeko eta hori edo negoziatzeko zerbait. Hori ja joku politikoa da eta beraiek egin dute. Baina horretaz gain ezin dugu ahaztu Nafar gobernuaren eskumenekoak diren bortz aurreskola daudela eta Jimenok egiten aldu momentu batean, zergatik ez gure diren bortz aurreskola hauetan murgiltze eredua, D eredua ezarri. 11 borroka eginda eta gizartearen eta zenbat erakunderen laguntzarekin jakina, baina lortu dute. Argi dago, Nafarroan euskarak denon kemena behar duela, eta horretan bihar dugu. Zorionak Mendigorria! Txaloak ziren, hemen egondakoak, seguramente egon gara aurreko borroketan, Mendigorriaren borrokaren alde borrokatzen, eta txalo horiek izan dira lortu delako Mendigorrian D eredua irekitzea eta herri gogoak, herri indarrak eta mobilizazioek eta borrokek fruitu ematen dutelako eta horretan ari gara horri ere txalo egin behar zaio eta jarraitu behar dugu Mendigorrian lortu dena lortzeko guk ere borrokan aurreskoletan D eredua ezarri gara izateko.